Hau da marka jardunaldia antolatu dugu interesgarria iruditzen zitzaigulako markaren garrantzia azpimarratzea ikastetxeen testuinguruan. Eta AZK-rekin elkarlanean antolatu dugun jardunaldi bat izan da. Eta horretarako gonbidatu ditugu alde batetik adituak, Olga Llopis komunizakoak parte hartu du, eta 3 ikastetxe desberdinetako esperientziak. San Fermin ikastolakoa, Urgain eta Herrikidekoak egon dira gurekin. Gaur hona etorri gara, San Fermin ikastolako markagintza prozesua zertan nola izan zen azaltzea. Guretzako oso garrantzitsua izan zela prozesua, parte hartzaile izan zelako, oso modu asketa irekian, eta horrek ekarri zigun benetan prozesu emankorra izatea eta erakunde guztia horrekin zipristintzea. Markagintza prozesua burutzeak gure erakundearen kasuan behintzat ekarri zigun autoestimoa eta koherentzia bat ere, barne kohesio bat izatea. Batez ere, ulertu genuelako komunitate osoan gure ikastola zertzen, zeintzuk ziren gure ikastolaren benetako balioak. Hoy hemos visto la importancia de gestionar la experiencia de usuario en los centros educativos desde la marca. Como organización tenemos que conocer muy bien a quién nos dirigimos y ponerlo en el centro de nuestra propuesta de valor y de la experiencia de marca. Es fundamental trabajar la propuesta de valor y las relaciones a través de una marca para generar diferencias que generen una verdadera preferencia frente a otros centros educativos con los que podamos estar compitiendo. En definitiva, hemos visto cómo es el mapa de experiencia de cliente y cómo tenemos que orquestar nuestros procesos internos para ofrecer una experiencia que sea unificada para el usuario. Ikastetxe guztiak marka bat dauko, eta marka bat da gure ADN-a eta gure esan nahia. Eta marka horren inguruan gure komunikazio prozesu guztia eta tresna guztiak ipintzen dizkiogu, ez?